Herriraren aurka burututako polizia operazioaren balorazio juridikoa egin dute behatokia eta torturaren aurkako taldeko abokatuek. Hauek, herriraren aurkako operazioa, errotik ilegala izan dela salatu dute. Herriraren aurkako operazioa errotik ilegala eta zuzenbidearen oinarrizko printzipioen aurkakoa izan zela. Oinarrizko eskubideak urratu zituela. Herrira legalki egituratuta eta inskribatuta dagoen erakundea dela azaldu dute. Bere estatutuetan nabarmentzen den bezala, bere helburu soziala Euskal Herrian dagoen gatazka politikoaren ondorioz dauden presoen oinarrizko eskubideak defendatzea da. Erabat zilegia eta arrazoizkoa den helburua, eta operazio honen bitartez deuseztatu nahi izan dena. Gainera, bertan lan egiten dutenak modu publiko eta gardenean aritu direla adierazi dute. Herriran lan egiten duten pertsonek modu publiko eta gardenean egin dute. Eragile sozial, politiko eta sindikal guztiekin harremanak mantenduz. Horrez gain, 18 lagunen atxiloketa arbitrarioa izan dela adierazi dute, eta ondoren ezarri zaizkien neurriak eta bermeak desproportzionatuak direla azaldu dute. Milaka eurotako bermeak ezarri dira, eta erabat desproportzionatuak diren behin-behineko neurriak. Besteak beste, erabat zilegiak diren jarduera politiko eta sozialetan parte hartzeko debekua. Jardun erabat publikoa duten elkarteen lokaletan sartu izana. Elkarteari berari ezer notifikatu gabe, herriaren jardunaren etena erabakitzea, edota miaketako batzuetan atxilotuak presente ez egotea, izan dira abokatuek salatu dituzten beste irregulartasunetako batzuk. Abokatuek herriraren izenean pertsonatzea erabaki dute eta parte bezala aintzat arditzaten eskatu dute. Hau guztia, egokia den helegitea jarri eta zuzenbideko nulidadea eskatzeko. Horrela, orain arte, erabat zilegia zen herriraren jarduerarekin jarraitu ahal izateko. Bukatzeko, herriraren kontrako operazioaren gainetik, euren jardun profesionaletik, euskal preso eta iheslari politikoen, eta operazioan atxilotutako 18 pertsonen eskubideen alde lanean jarraituko dutela adierazi dute abokatuek.